gure entzungo zaitugu! Aurrera, segituko dugu ikastolen txanda orain hemen Euskal Herria zuzenean saioan. Ikastolak herritik sortu ziren eta herritarrentzat 100 ikastola baino gehiago daude gaur egun 7 lurraldetan banatuta. 51.300 ikasle baino gehiago dituzte eta gurasoen parte hartzea zuzena da, ikas komunitatearen parte garrantzitsua dira. Gaur egun 1.500 irakasle ari dira lanean. Hasieratik irakasleen prestakuntza landu dute eta ikasmaterialaren sorkuntzan aitzindari izan dira. Eredu propioa eskaintzen dute, pedagogia aurreratu eta aurrerakoiarekin. Ardatza eta oinarria euskal kurrikuluma da. Eleaniztasuna lantzen dute eta informazio eta komunikazio teknologiaren erabilera indartzen lehenak izan dira. Eredu integrala dute. 0 urtetik hasita, batxilergoraino eta lanbide heziketaraino. Ikastolen elkartetik diote, ikastolak bizia direla eta bertan ikasteko gonbita egiten dizute. Zatoz ikastolara. Segituko dugu aurrera gauza gehiagorekin, Lemoan igaroko ditugu hurrengo minutuak izan ere bertako udalak osoko